hemen jendeak, jakinaiean, zeudek gure historiak, martutenean, ere egonak, nola baigera den biak, amezketa alden, zer esan nuan, orain konfesa behar diak, ederki asko, ordaindu ginuzten, gure txotxolok egiak. Oroitzen diak, garai kurata, etorri zaidak utu buruta. Berso saio bat egin ondoren, kasikan parlamentura. Bitila betez martutenea, unauan una tristura, oporre derra pasagenian, Juan Carlosen kontura. Nero niere, orduko kontu, etortzen zaidak buruda. Oraindik ere, etzaidak astu, aizak hilabete ura. Esan genduen preso kalera, txakurra gaien lekura, presorik etzan atera eta geuzartu ginean barura. Zendian agindu una eta sartzeko une una bila bete eta zer egin una zalantzatatu da. Lehen esan diat, oporran diat, agintarien kontura. Demokrazia zetorrelata, iritsi zen diktadura. Garaiaietan ditadura ere egon goguan jorzita. Bolara baten egon ninduan nere gorpuza hausita. Baina nala ere kartzela meitzat, ez nindun egon etxita, izan ez ere, Andre Gaila, juaten baitzan bisita. Baina gurekin
așe tu sire, eta andican lucida, campona seco, agindu vaede, gertutican ain gertuda, di andreaia, bauan beintzat, baina nik falta ere ura. Orain gozaztu dezagun eta doazen lehen goleku.